Bueno, JK da gobernuz kanpoko erakundea. Hori da, ba, elkarte bat, herri ekimenez sortzen den elkarte bat. Ez dela gobernuak zuzentzen duen gauza bat eta ez da enpresa bat ere. Bai, gobernuz kanpoko erakunde bada, erakunde independente bat, gobernuz kanpokoa, horregatik hitzak esaten duen bezala, eta herritarrek sortua izaten da normalean, apolitikoa, independentea eta helburu humanitario edo sozialak izaten ditu. Bigarren mundu guda bukatu ondoren, txikituta zeuden Europa kontinenteko herrialdei laguntzeko sortu ziren talde batzuk. Lehenengo lehenetako ez, ba, Oxfam eta horiek, Inglaterrakoak, horiek sortu ziren Inglaterran, Europan dana txikituta gero miseri gorren gelditu zen jendari laguntzeko. Hori da hasierako jatorria. Eta Estatu Batuetan, hoik dira, lehenengo sortu zirenak Estatu Batuetan eta Bretaña Handian, Europarrei laguntzeko. Eta hortik gero, deskolonizazioa etorri zanean, elkartaiek hasi zian, kolonia izateari uzten nahi zian, herrialde haiekin elkarlanen jatorria hortik dator. Adibidez, garapenerako gobernuz kanpoko erakunde batek, ba, garapenerako proiektua garatzen ditu herrialde pobretuetan. Baina ba, daude ba, beste helburu batzu dituzten gobernuz kanpoko erakundeak. Beti ere, ba, pertsona zaurgarriei laguntzeko pentsatuta egoten dira. Gure artean, gehi elkarte gehien gehienak sortzen dira gutxi gora bera, 80 markada hasieran, sortzen dira hor egon zen urakan handi bat Amerikan, Ertamerikan, Mitch urakana, eta harren inguruan, gordura arte ziur asko ez genuen gure burua, ba, Espainiako Gerra Zibila, gero Frankoren garaidana, gero krisis industriala, baina 80. markada hortan antza gizarte bezala hasi ginen sentitzen nahikoa aberats beste batzuk laguntzen hasteko. Hor egon zen boom bat, eta elkarte asko eta asko garai hartan sortuak dira. Eta gero bestea, sekularizazioa, klaro. Zerati hemen, 60-70ean eta bat zegoen nazioarteko lankidetza, misioak. Gero, garai hartan misioen bidez bideratzen zen nazioarteko elkartasuna. Jendeak laguntzeko zertzun eliza. Zerosko 80. marka dortan dauko gizarte bat aberatsago sentitzen dena eta gizarte bat elizatik urruntzen, ja, dezente urrundu dana. Bueno, 2016an krisi migratorio bat egon zen, errefuxiatuen krisi handi bat Europan, Siriako gerra zela eta errefuxiatu asko hasi ziren Europaruntz etortzen, eta benetan ba, krisi migratorio edo errefuxiatuen krisia deitzen dana hasi zen. Ez? Oraindik esan dezakigu ez dela amaitu, ez? Momentu hortan ba, ikusi zen ba, behar bat zegoela errefuxiatu hauei laguntzeko, eta Europak gizartea, gizarteak egin behar zuela hori, ze gobernuak ez zeuden krisi hau erantzuten. Europak egin zuena momentu hortan eta ondoren egin duena da mugak itxi, fronterak itxi, ba, errefuxiatu hauei ongi etorri eman eta lagundu beharrean. Orduan, bai, horre denuntzia behar bat eta bai laguntza behar bat ikusi izan. Egongo dira denetarik egiten dutenak, beste elkarte batzuk leku batean denetarik egiten dutenak, beste elkarte batzuk gauza txiki bat, baina leku askotan egiten dutenak. Gero, ba, gizarte ekintzako gobernuz kanpoko erakundeak, hauek ba, normalean ba, hemen bertan lan egiten dute ba, kolektibo konkretuekin, ba, desgaitasuna duten pertsonak, edo pobrezian bizi direnak, badaude ekologiarekin edo ingurumenarekin lotutako elkarteak, ba, pixkat ba, arlo horretan ba, kontzientziatzeko eta sortuak, eta gero baita ere ba, giza eskubideen alde borrokatzen duten erakundeak. Adibide batzuk emateko, ba, giza eskubideen alde, ba, Amnistia Internacional, ba, oso ezaguna da, nazioarteko erakunde bada, edo ba, ekologiarekin lotuta, ba, Greenpeace bezalako erakundeak. Hauek, ba, ja, nazioarteko ba, erakunde handiak dira. Hortaz gain, ba, daude, ba, erakunde txikiagoak, ba, bertan lan egiten dutenak. Gure lanaren 80%a bi herrialdetan dago, Mozambiken eta Brasilen. Eta gero baditugu, tamaina txikiagoko lanak, Kolombia, Ekuadorren, eta Etiopian saiakera batzuk egiten atxuga azkeneko urteetan. Eta gure alorra, garapen produktiboa.
garapen sozioekonomikoa. Guk ez dugu hezkuntzan edo osasunean edo giza eskubideen alorrean lan egiten, edo ekologiaren alorrean lan egiten. Gure lan hildoa jendeari bere lanarei probetxu hobexeagoa ateratzen laguntzeko bidea egitea, ba, enpresa berriak sortuz, dauden enpresako betzen saiatzen, edo baserritarra galdin badia euren ekoizpena edo salmentako behagotzen. Orduan, arlo produktiboan da gure lan hildoa. Lanaren zate handi behar da baserritarrekin, Mozambiken ez, baserritarrekin lan egiten. Baserritarrei euren ekoizpena hobeagotu, salmentako hobeagotu, produkzioa diversifikatu eta horrelako lanetan. Oñati herrian sortutako gobernuz kanpoko erakunde txiki bada, eta honen helburua da errefuxiatuei laguntzea, edo errefuxiatuen giza eskubideen alde borrokatzea. Zer egiten du Oñatik? Bueno, alde batetik, ba, diru bilketak edo dirua lortu. Ekintza bereziak egiten dira, ba, pintxo pote solidarioa, edo bokadilloak saltu jaietan, edo azoka txiki bat jartzen da, ba, hilabetean behin. Eta diru hori gero bideratzen da, ba, errefuxiatua dauden guneetara, beste elkarte batzukin elkarlanean. Hemen lan egiten dugu adibidez, ba, zaporeak elkartearekin, zaporeak elkartea baita da gobernuz kanpoko erakunde bat Euskal Herrikoa, lan egiten duena Grezian, Lesbos uartean, eta bertan egiten duena da janari duina prestatu errefuxiatuentzat. Orduan, biltzen dugun diru zati bat askotan zaporeak era doa. Baita lan egiten dugu salvamento maritimo humanitarioarekin, hau da, Aitamari proiektua duena. Aitamari da itsasontzi bat, Mediterraneoan erreskate lanak egiten dituena. Bai, migratzaile eta refuxiatu asko, ba, Mediterraneoan bidez saiatzen dira iristen Europara, eta asko ba, bertan hiltzen dira. Dirua biltzeaz gain, baita egiten dugu ba, sentsibilizazio lana. Eta azkeni bai, egiten dugu baita ere ba, beste produktu batzuen bilketak, janari bilketa, eta batzen dugun janaria zaporeak era bidaltzen dugu. Eta ba, erropa edo jostailu bilketa baita ere ba, errefuxiatuei bidaltzeko ba, beste gobernuz kanpoko erakunde batzuen bitartez.